Bueno, hau da momentua. Benetan hau da unkigarria, Da una pasada. Eskertu nahi dut denoi, emakumea, gizonak, denokin egiten dugu posible hau, gure alardea. Eta, bueno, batez ere, nahi dut gogoratzea ere bai, esan duen bezala, gure preso eta gure errefusiatue. Hemen ezin dute egon gurekin, baina, bueno, egun batean egongo dira gurekin. Gora San Marcial! Gora artilleria! Eta bukatzeko, gure aurtengo generala den Pablok, ia zer esaten digun. Gaur, arratzaldeon. Hainbeste loren artian, hemen duzue erlea, nahiko moztuta jende aurrean, eta ilusioz betia. Nahiko kostata baina aurrera goaz, mantxo baina geldi ezinak, garaipenera elkarrekin goaz, zuek denoi esker milak, zuek denoi esker milak.